emakumeok jasaten dugun indarkeriarengatik, hemen gaude aurre egingo dugun emakumeak. Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzear, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik ta aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, ia ikutzen gaitu. Ni naizane Judit Marta talea, ni naiz Ingrid Paula poitu zenuen emaztea, ni umezurtzutzi zenuen umea, gaur egingo dizu